Kuadrilla, bueno, gehienok ez dakigu nola esaten den ere, baina guztion bizitza gurutzatzen ditu kuadrillarekin dugun harremanak. Badutenek badutelako eta ez dutenek ez dutelako. Zen badu babesetik, zen badu mugatik, nolakoa da bizitza lagun talde finko bateko kide izan gabe. Badakigu kuadrilla eta beste harreman batzuk uztartzen, horri erantzuteko lagun talde alternatiboa elkartu dugu gaur. Gurekin dira, Ibi Sugarte, Nahi Arbiz eta Unai Etxenausia. Ongi etorri Zulora, has gaitezen. Hasi aurretik oharra nire kuadrillakoi. Asko maite zaituztet, baina meloi batzuk ireki egin behar dira. Agian hortik hasi gaitezke. Zergatik ematen digu halako beldurra, kuadrilla problematizatzeak? Nik uste badala txikitan eskolatik sortzen dugun zerbait ez, eta euskal testu inguruan behar dala talde finko bat, dala kuadrilla, eta hortik ateatzeak beldurra emateu eta hortaz hitzeiteak ere tensioak sortzeitu egoera askotan. Sartuko gara sakonago gaian, baina hasi aurretik agian lurra finkatzen hasi gaitezke. Gu adibidez kuadrillan 14 gara, 14ko neska kuadrilla bat gara, 2 mutilekin. Ez dakit, zein da zuen egoera, zeintzuk dira zuen kasuak, nolako kuadrillak dituzu eta zein da zuen harremana kuadrillarekin? Nire kasuan 15 bat gara kuadrillan, hau da, betiko kuadrilla izango litzakena, klasekoa garenak eta hola, eta gara neskak eta mutilak. Eta apur bat junta ginean, ondala gutxi, COVID-an arira, azken finan gero ez da jente gutxi urtete salako, maixan asuntu dela eta gestiona ben bizian gauzak, eta holaxeak hauen junten, ze atzenian plan askotako jenteak ez zuen parte hartzen, ez dakizer, eta orduan kuadria mistua bihurtu ginen. Bueno, nire kasuen, aspalditik datorren kuadrilla bada, eta giz esan, Aramaixo moduko herri txiki baten, 89-tik 96-irako kuadrilla bat, eta guztire 28 pertsonagaz bertan, biztu da, bintze denbora askuen, eta hori, azkenien nolako herri txikin sekore auki, ez? Danok batzen garela horretan, eta horrez gain be, kuadrillatik kanpo kuadrillak batzen diela, orduan bada hor hibridazio moduko bat. Eta nire kasun, nire kuadrilla historikoak ino klase den txikitatik tokatutako kuadrillakin ateatza utzi nion, eta nire egungo kuadrilla hautatua da, 5 neskagea egun, eta 3 behaien arten bai eskolan txikitan ibilitakok, gero ni sartu nintzen, eta nire laneko lagun batekin, azkenen behakin gehatzen hasi, eta bera ere gukin ibiltza, baina behak daka kuadrilla gukin, daka beste kuadrilla bat, eta deno azkagu lagun talde desberdinak. Esango zenukete asko markatu izan duela izan duzuen kuadrillak edo izan dituzuen kuadrillak zuen identitatea? Nire kasuen adibidez, esango nauke, marka, azkenien, bizitzan zier zeuketan zoitzen jentie marketatzen moduen, ez? Egixe da, nik uste gure kuadrillan, behintzet herriko kuadrillan, bakotxa dela bere txekue, bakotxa dukola bere harrikari eta bakotxa da oso ezberdine, eta horrek emutetzo aberaztasun puntu bat, baina nik uste danon artien ondo ulertzen garen kuadrilla garela, eta ez dakit, nik asko ikasio nire kuadrillakoen gandik, baina ez dakit gero gozo batzuk hartzeitzu eta beste batzuk ez. Bai, nik zuen antzeko. Nik uste identidadea ez dugula, beti gaudela identidadea eraikitzen, eta momentu puntual batzutan igual bai eragiten digula, eta nahi lehenoko kuadrillai bai igual sortizkiot musika guztoak, azkenen astezea ako bateatzen juergan, kontzertuak orduan aizea ezagutzen ze gustatzen zaizun, baina unibertsitateak adibidez ere asko markatzen duen zerbait da jende askori. Jende berria zautzeko kriston aukera da, eta ate pila bat irikitzizkizu horrek bai, nik uste dela esan dezuna, ez? Hartu, ze gustatzen zaizun, zerrez, bada kuadrilla, baina denbora asko batea gaudelako, ez? Eta bizipenetatik asko jasotzen deulako. Egin dugu kuadrillaren lehenengo argazkia, baina argazkia pixka bat zabaltze aldera Julen Portillo bidali dugu Zulotikat. Julen, nolako kuadrillak aurkitu dituzu kalean? Kaixo, Han eta kuadrilla, agurra proposa gaurkoan,
Nere kuadrilan 22 pertsona gea, baina 3 WhatsApp talde daude. Neskan WhatsApp taldea, mutian WhatsApp taldea eta WhatsApp talde bateratua. Ikusten zuen bezala kuadrilla guztia gate berezitasun bat. Guazen galdetzea. Zu kuadrilla badakazu? Bai. Kuadrilla bat, lau dakat. Bai. Kuadrillakoak zate? Ez. Bai. A ber, eske da nasketa bat. Eta zuen kuadrillak bakoitzanak nola izena? Saltxa badago. Pingajak atxun. Las vacas de Ornieta. Hasi zen las locas, bestela gehiago, neskak bakarrikan, eta territorizio mutia gero, eta gera eruak. Ondarribiko eruak. Ez dakau izenik. WhatsApp taldean izenik ekuiko zu, ez? Ba, bueno, la comunidad la nio ditza. Nondik sortu zan zuen kuadrilla, eskolatik? Unibertsitatetik. Beti. Gaude guztiak klase berean. Eskolatik. Nerea de bai. Sima, sola, ez. Osa, txikitatik lagunak ega guztiak. Eta kuadrillak toksikoak izatea baka? Ba, igual txiki gota, baina guan ja 22 urtekin ez dut uste. Bai. Eta zuena toksikoa? Gurea ez. Orain ja ez, no? Igual ja txikitan, igual gara pixat maltzurragoak orokorrean, gu ez, Parranda giruan zuen kuadrillako bat, beste kuadrilla batekin juntatzea baldin bada, ondo irutzi zaizue? Bai, bakoitzak egin aldu nahi duena. Oso ondo. Neu pentsen dut hori, oso ondo. Ez da pasaten izer. Ze igual batzuei molestatzen die beste jendearekin geratzea. Osea, zuk igual dituzu lagun batzuk eta gazen baztea beste batzuekin, ba igual lagun hori xofen hori. Ze azkenean ja guain unian eta lagun berriak egin ditugu bakoitzak beraldetik eta orduan askotan, ni igual klasekoekin juten naiz. Eta ja, como que ez da asko ikusten joatea bakoitza, bat bere kabuz, jende desberdinekin ez da, mas kuadrilla, eta igual, hemen ere bai ez dakit, baina, ja, igual pixat itxiagoak, kuadrilla asuntoekin. Bai, bastante. Dirudienez, kuadrilla oso ireki eta jatorra dabiltza hor barrena, edo hori dabiltzat mikrofona aurrean kontatzen duguna. Naia, zure ustez, adibidez, kuadrillek izan dezakete izaera mugatzailea edo izan dezakete halako ukitu posesibo bat? Nik ustet harreman mota guztiek eduki dezaketela hortarako joera ez, eta badala zerbait kontu zibili behar dana eta zaindu behar dana. Eta igual beste harreman mota batzutan gehiago zaintzen dugu eta laguntasun edo kuadrilla harremanetan azute zaigu oire zainduin behar dela, eta mugatzaileak bai, baina segun nondik eragikitzen dugunez, harreman guztitan jartzen ditugu guk mugak eta guk eskaerak. Orduan, hortik eraikitzen bada eta ez obligazio batzuetatik adibidez, harremanak osasuntxoak izan daitezke, izan kuadrilla, izan lagunak edo beste mota batetako taldeak. Eta zuen ustez, zertan izan daiteke kuadrilla mugatzailea? Jo, nik azken finan bizi izan dut gainera, hori esan dutemoan ni oso independiente izan naiz, eta izan naiz igual DBH lehenengo mailatik, 6. mailatik, eskubaloia dela eta jentia ezautu, eta azte buru honetan ez dakiz herrikiara noia, edo hori esan beharrean gaur urten beharrean kuadriakoakin, ikastolakoakin urtengot. Eta hola, eta niak ordaiken naiz txikinan itzanean, bale, ibiz, ingurosuna, gura oso kuadrilla saldatu, baina gero ez etorri gureana, eta hori, txikina zaren esatozu, bueno, adin hortan igual ez da olako iritzi kritiko bat edo dana dalakoa, baina zarragoa zarenean be, edo jaiek zarenean, 23-24 urtetara, eta niri pasau izan xat oindala gutxi, oso barneratuta dakotzu hori, eta erru sentimentu bat eragiten dago gainera, eta niri pasau izan xat denpora luze zegoen kuadriakoakin egon barik, eta gaizki sentiu eta kriston pixo eroan gainen, eta emozionalki asko eragin. Naiz eta igual askotan ez egon exigentziarik, kasu askotan egoten dela, eta reklama huiken dela. Ez dakizema denpoa zaia zemendik agertu barik, eta exigentziatik ez, preokupaziotik. Ondo zauz, zepa zain zatzu edo, zeatik atzen aldixan etzara gerturatu, eta igual klik hori inbida, ez? Osea, posesibidade hori alde batea jare, eta erdigunean zaintza hori jarri, ez? Guk Erasmusen bageneukan lagun katalan bat, aurretik Euskal Herrian egondako, eta uste dut bigarren astean edo, joan, nola dira Euskal Herrian dauzkazuen sekta horiek, eta nik hasian enion ulertzen da, gero konturatu ginen ari zela kuadrillei buruz
Ez dakit urai. Bai, bueno, nik adibidez, zerbait, komentatu duzuna, kompromiso horretatik, jo, niak hortanaz, arzetera iritsi nintzenien, ni flipatzen hauen, hau kuadriati bota du, eta ni. Zelan, osea, kontzeptu batzuk oso, jo, zuk esan duzuna, horrek igual, iraganien gelditzu dien gauza, baina, ondion be, exigitzen dela olako zerbait edo, eta niri pertsonalki oso tristie petzakase, hombre, normala da moduen, basa egon, afinidadia edo apur bat, ez da influidu izango, baina, ez dakit, osea, kompromiso eskaera hori zeat, horri igual, norberan gabezien gaitxik, ez? Danok aldogula hanki esartu horretan, baina igual ez da bestien arazue, sino zuri edo exigitzen dauenana. Bai, nahi pasa izan du zait, astean zehar klaseko laguna kuadrilla izan, asteburun udalekutako lagunekin edo gehatu eta etzeaguken gehatuko asteburun beste batzuk intzoaz eta bai, beste persona horiek ere nire lagunak dira eta behaiekin ere denbora egon nahi, denbora eskaini nahi diet persona horiei. Eta gogoa dakat behaiekin egoteko. Eta bai igual ez dizute esaten zehazki hau gaizki iruditzen zait, baina bai sentitzen duzu aizaizkizula esaten jo, ez zaude ondo egiten nahi. Eta zuk sinisten duzu azkenean hori, eta horrek kulpa bat jartzen dizu motxila bat gainean, eta esatzen duzu, jo, pues igual denbora kudatuko beste modu batera, eta ez dut nahi, baina egiten dugu batzutan. Nik uste hori ere ikasten dugula denborarekin aldatzen. Eta nik uste gehixenetan be, askotan olako kontu pasetan dienien, ez dala ezer gertatzen. Simplemente, zuk zure denbora, gurosula aprobetxau, gurosun jentiekin, gurosun momentuen. Horrek ez da nahi esan, ez dakit, ibiz, ez dela gure zurekin egon. Osa, nahi esan, da simplemente, beste entorno baten, momentu horretan, o hilebete horretan, o egun horretan, komodo usarela ez. Nik uste askotan gauzak alrebesten diela, beste pertsonan beldur horregaitxik, ez? Ze, azte zapetza dauzki, igual, ez dakit, arazon badauko nirekin, eta askotan nik uste dut, askoz be simple hauek diela. Baita, adibidez, nik esango neko hori baita pasen dela asko, karo, zu, herri txiki bateko aldemazara edo, herri bateko adibidez, oinatiko miartean izangeken nahiko apartauta hauela edo, jentia ez da larrei urteten herritik. Orduan, kasu hontan, zu baldemazara pertsona bat herritik kanpo asko ibiltzen den ez dakizer, jentia dau oso sartuta herriko dinamikan orduan, eurandako arrotza iken da edo impactantia en plan, eske ja ez da etorten oinatira, tipa uneri, oinatira fanda, nundik nazaiz jota desagertuta ez dakize, asako galdera en plan, batzutan da jare bakian, osea, ez da gure esplikaziorik emutia, osea, jarraioko anuen, betiko moan kuadriak ingeaketan atzaldeko zazpiretan onzen trago bat hartzeko eta potegoa etxeko, eske enozta zuen ez galdetuko. Noialako jabete desagertuta, nabielako herri batetik beste hau, nahuelako Donostina zentauta beste lagun batzukin, bai reklamaiken da edo galdeketan da, ze nundik zabitz ez dakizer, orduan, nik uste dut ze lantzeko dauena eta apurrat iraulin bidana ez, bueltia emun. Hor, agian izan liteke beste gai bat, kuadrilla mistoa edo ez mistoa ez? Okerrezpan limanago zu bi motatakoetan izan zara? Bai, bueno, adibidez, justo edade kontua gaitxi, niak ordanaz, gure kuadrilla sortzen hasi zanien, hasi zan lehengo mutien kuadrilla, hau da, WhatsApp talde bat, eta gero beste neska kuadrilla bagazaben, adin berberekoa, baina betiko pike tonto horreik, toksiko edo ume kontua, toksiko izen aldi esenak, eta gero naturalidade ez da, batzen azteza, igual azten eta heldu izeten, eta, bueno, apur bat junjakun, eta bain eskertzeko da, ez asko ikasten da nik uste bai bizitzarako, danetarik dauen genero guztixetako eta kolore guztixetako jentia dauen kuadrilla baten, eta nik eskertzen dut. Bai, nire kasun kuadrilla historikoa baizala mistoa, eta beti eroso beti ondo. Baina egia da bain bosneska gehala eta beste espazio mota batzuk sortzen dira. Eta beste gai batzuk lantzen dira, beste nunbaitetik hitz egitezuzuk, eta nik uste badala importantea genero ikuspegi bat ere txertatzea hor, eta beste espazio mota batzuk ere aldarrikatzea, batez ere emakumeon kasuan. Nesan dute moan, justo nire kasuan, izan da hori, kuadrilla ez mistua izatetik, gaina oso talde txikina 6 pertsonakoa,
pasaikera kuadria mistoat izatera eta 15 pertsonakoa. Eta nik bai garri izan dutena gure elkarrekiko zaintza dinamika eta asko aldatu dela. Osea, akomodau gara asko gure kasuan esango neke mutilan dinamikara. Osea, igual egondi hartu emanak, bai bi kuadrian partetik, baina esango neke atzenean zela eskaketan dauen, komila artean, sakrifizio gehiago gu geukan dinamikak, badanak ingarela apur bat relajau eta esango neke, igual badakula ze ikasi edo zela elikatu, baita atzenean gauzenean pertsona anitzak eta danari heldu eta danatik ikasi. Hala eta bezango neke, kasu hontan, mutikuak be asko aldatu diala gurekin kuadrian dauzenetik, eta adibidez, segun ze gai jorraketako, birritan pentsaiken daue gauzak, euran jarrerak, eta maskulinotasuna eta bestelakoak be askoatik eixo kontrolaiken dago, eta esango neke hori oso positiboa dela. Ja, justo guri aldrebez, ez? Osa, ni kuadrilla handi batetik txiki batera, eta justo guk orain zaintzegea gehiago gu, beste espazio batzuk sortzen ditugu, erresagoa da eta erosogoa da galdetzeko zemu zaude, edo hau pasa zait, honekin ez dakit nola jokatu, eta badala espazio bat izan barko lukena beharrezkoa, batez ere igual umeagoak geanean, ez? Eta igual ez diala sortzen hain errex, eta guain konstiente gehala bilatu ere ditugula beharrezkoa dakaulako olako zerbait sortzea. Ari gara gaia lurrera ekartzen, baina oraindik abstraktuegi ari ezote garen, zeintzuk dira zuen ustez kuadriletan izaten diren gatazkarik ohikoenak? Nik gatazkarik ohikoena nik uste dela aurpegirez diren esaten gauza horrik, ez? Horrek sorrarazten dauen dana, eta suertez, bada gauza bat, nik uste dut gure kuadrian lantzen jun garela, edo igual aurpegiratzen garela gauzak, baina aurpegiratu txarrera, baizik eta, ostra, molesta ustezu. Baina hori ez dauen momentuen orduen sortzen da nik uste dut, benetako tensiño. Gure kasuen adibidez, lehen aipatuten kontratu hori, suertez ez da egon, ez? Osa, beti, ez dakit egon zeike, ez dakiz menpora kuadrilla saumarik, eta gero, zaz, elegantemente. Baina nik uste hori dela, zintzotasune da nik uste garrantzitsuena, eta horrek faietan dauenien, hor arazo handixek egon aldiela. Eta horrekin lotuta askotan be, kuadrian eragiten dago asko nire ikuspuntuz dauenean gatazka puntual bat, baina adibidez kuadriako bi pertsonan artian. Eta ja problematizeiken da kuadria testu ingura, osea, eta ja kuadrian abisatikan banatu, eta olako egoerak gaina nahiko arrotzak eta deserosuak izaten dira. Eta hori baina askoten esango neke dauelako, eta ez gaitasuna baino, edo esako egolako emuten lekua komunikazio horri edo ez talako esaten zuek berba inbida. Eta gero haita gizakisakaren enean dakulako jarrera asko okerrak dianak edo ez dianak onenak. Baina nik bai azpimarratuko neke hori. Lehen aipatu izan da moduan, beste harreman mota batzutan emuten dan espazio hori eta emuten dan garrantzia horri zainketako berba iteko gauzak puntualizaiteko kuadria testu inguruan askotan ez dela emuten. Eta hori guztiz gehaketan da reflejauta. Jarraitu aurretik kontutxo bat, WhatsAppetik bere iritzia ematen duen gure lagunak gustu hartu dio kontuari, eta aste honetan ere ezin izan du gelditu, bere iritzi iraultzailea ekarri gabe. Gaur ere jartzea erabaki dugu ea horrela baretzen den. Apakipo, gauza da esango izuet, Erasmusa inunik bere garaian Suedian, eta kontuatu nintzen, jende hau ez da ondo. Zeba. Eta buruei bueltak eman da, jabetu nintzen, zala, ez zegoatelako kuadrillaik. Osa, jendea bakitu, bakoitza agil bere aldetik, dia denak zombi batzuk, ez dagoate kuadrillaik. Osea, zer da? Azken 100 urtetako inventoik hobena kuadrilla. Ni nire kuadrillakin nijoa, ez zein lekuta. Familiakin baina olenago nijoa, nire kuadrillakin. Familia ez daukeratzen kuadrilla aukeratu ditea. Eta jende asko dago, ezke kuadrillismoa toksikoa da. Igual toksikoa da zure kuadrilla. Bilatu kuadrilla bat ona. Eski,
Azte burun guaz, Logroño. Kuadrillakin, dela hostia. Ea, nork erantzungo dio? Bueno, ni neuk erantzun gutzet. Bueno, a ber, arrazoi apurrak kuñau, gelditxu jako egiz esan da, ez? Apurrat. Baina, bueno, a ber, arrazoi puntu bat leuke, oso esagerau eta apurrat idealista, baina, bueno, karo, kuadrilla ondo zazenien, eta emuten dau ondo askotan bakarrik juerga iruen egoten dela, baina arrazoi jako falta, ez? Trago batzun hartien eta barre hartien, kuadrillaz edo barrezkin handauen ezautu berri dozun neska mutil edo animalixaz. Aizaz gustora. Badago korronte hori ere, ez da? Dena likidoa eta den mundu honetan, badago jendea aldarrikatzen duena familia, kuadrilla edo maitasuna moduko kontzeptu finkoen indar hori, ze uste duzue? Zaila erantzuteko, baina esango neke, orokorrian danok dakula biharra eukiteko espazio seguru edo finko bat, ez? Osea, etxe sentiken duna. Kontua da hori, zuk aukeraketan dozun, hau da, zure autu bat dan edo inposatutakoa izan dan. Zorionez, berez badako aukeria iteko orduan, nik hori aipatuko neke kuadriatik ez, goxotasun hori, berme hori, babes hori, sentikian edo zein momentutan bueltauzekela, osea, kuadrilla berez, hori izan biako litzake edo hori da niretako. Orduan, esango neke hori dela oso azpimarraketakoa kuadrillatik, eta kasu hontan, nik nire kuadrilla historikoari asko zorxat, eta badak jo zein momentutan eurana joezkio horre ongo diala, asko ezauketan hau esango neke inok baino gehiago, eta hori oso leku gutxikian topaiken da, orduan hori bez bada zehoze azpimarraketakoa. Bai, emateula igela hemen kuadrilla eta gaizki esaka, eta kuadrillak ez diala ez onak ez txarra, kuadrillak dira, eta guk eraikitzen ditugu nahi edo aldegun moduan, eta nik uste denek zor diegula kuadrillari gauza hon pila bat, izan oroitzapenak, izan juergak, izan zautze gaituzte pila bat, eta askotan gurasoei kontatzen dizkiegun gauzak lagunei kontatzen dizkiegula. Bai, nik uste dut hori, azkenien hasierako kuadrilla bai izen leike lapurratu loteria, eta geraldozu, ez loteria edo, bueno, inguruen dauketzun horrekin, eraikitzen duzun hori, eta batzutan ondo urteten da, beste batzutan zimazta, beste batzutan txarto. Orduen, nik uste dut hor gero jabe bai da zu jutezaren eraikitzen laguntaldi, oza, nik ustez kuadrilla oso abstraktu da hitz hori, kuadrilla aldie mila egon. Eta bere horretan positibo ikusten du, beti be, gustora gote masa eta komodo eta konfiantzazko gune baten, eta beti ikusula horrezku bat lagunketako eta horra joko dozule. Eta ez da izen behar bakarrik kuadrilla bat, nik oso asko defenditzen du kuadrilla asko izan aldiela. Orduen, bai, segaitxik ez bagora kuadrillak. Kuadrillek orduan, kuadrillek badituzte alde honak, kuadrillarik existituko ez balitz, asmatu beharko genituzke? Nik uste baietz. Ez dakit kuadrilla hitza jarriko genioken, baina taldeak sortuko genituzke. Ez dakit hibrido, likido edo nolakoak izango liaken, baina taldeak sortzea jotzen dugu beti. Izan saskibaloi taldekoak, izan dantza taldekoak, izan gaztetxekoak, baina sortzen dira. Osea, nik uste dut gizaki moan eta gizarte moan gaina biharra akula taldeak sortzeko eta bermaketako hori talde identitate hori ezke biharra gure behar izan bat da. Eta hortaz gainera esango neke aldarrikatu bidala hori eraikitia talde desberdinak, heterogeneuak eta kasu hortan oinatin nik esango neke gaztetxeak eta nik uste dut beste testu inguru askotan be kriston lan aiken dauela ez. Osea, kuadrillatik kanpo be sortzeko bestelako taldiak, bestelako burrukak aurrera eroateko. Nahi izatera, hemen atera liteke bikotearen gaia ere, ez? Nola uztartzen dira bikoteak eta kuadrillak, eta ez dakit baute dagoen jendea bat edo bestea aukeratzen duena.
Hori meloia handixa da, eta gainera adinak aurrea inalaz, hori gerozta gehiago ikusten da. Aiaiken da momentua, eta hori momentu honetan nik 24 urteak hotela, baina kuadrian dinamikaia guztiz aldatu da, ze kuadrian euneko handixenak bikotia dako. Bai, eta ez dula zertan bikotea izan, ez? Familiari ere denbora eskaintzen diogu, edo batzuek eskaintzen diote, eta hori ez dugu arrarotzat hartzen, eta normala da bikotea personat ezautzen aizeanen denbora eskaini nahi izatea horri, baina derrepente balin badaukazu hobi berri bat ere eskainiko diozun denbora berdina eskaintzen diozula zerbait berria dalako, eta zuk erabakitzen dezula denbora nola inbertitu, edo zeinekin pasa, edo zerrekin. Eta beti dala hori hitz egitea, azkenen asko jotzen degula, eske ja ez dator, igual berari esan, ez zaude, gehiago egon nahiko nuke zurekin, ez? Komunikatuz, igual ez da ez datorrela, eskenik egon nahi dut pertsona horrekin gehiago, eta ez dago. Zergatik, hitzein. Bai, eta igual bai, ez dakit, interesa bai jartzi, ez? Enbede, igual bera dugu bikotek, jarrizuk interese bere bikotea ez dakit ezagutzeko edo gerturatzeko, ez? Eta natural bizitzeko, ez da dator, igual gustora daudelako, ez? Eta pertsona jator batekin egon galako, teorian. Orduen, nik uste dut horbe kuadrillak natural behi balin biko hauela, ez? Integrazio lan hori, aldala urten, ezin dala urten, baina gure gozu zure lagunekin egon, zure lagune da, supongo bere bikoti pertsona jator bat izango dala, ez? Orduen, segaitxik ez saiatu edo naturalin, kuadrilla horren parte izeteko edo, Hala ere, eta agian ere susmoa da, baina gure inguruan gehiago gertatzen da, eta bikote heteroetan batez ere, neskak direla mutilaren kuadrillarekin ateratzen direnak, edo integrazioa ez da gertatzen berdin alde batera edo bestera. Bai, guztiz. Baina horre zango neke faktore askok eragiten dagoia. Baina, adibidez, baita oso garbi gehaketan dana da, euskal kontestoa meintzat esango neke mundu mailan, baina, hemen gauz, hasi que nik hemen guazingot berba, baina ze saia dan heteronormatibidade hortatik urteten dian bikotetan kuadrilla, eta gehixemak kuadrilla mistotan izango neke, baina baita alda izan kuadrilla ez mistotan, espazio bat sortzia edo bideraketia zure bikotia eroatia kuadrillara. Bai, eta askotan gertatzen da ere sortzen diala kuadrillak, zure kuadrillako bikotea daukatenak bikoteak ekin batera, ez? Eta orduan bikote gabe daudenak plan horietatik kanpo gelditzen diala. Gurietzegu pasa, baina bai da askotan, gaina oso bisuala da eta ikusten dituzu bikotea daukatenak planak egiten bikoteekin. Eta gero bikote horiek hausten direnean, zer gertatzen da kuadrilletan? Gatazkak askotan, ez? Batzutan ere, igual imaginatu kuadrilla bereko bi bikote diala eta haustura badagola, edo kuadrillarekin oso harreman ona euki eta harremana gaizki bukatzen bada, ez? Nire kasuan, nire bikotekidea zanakin oso ondo bukatu nun, eta horrek albidetu du nire lagunen laguna izaten jarraitzen dula. Eta horri garrantzia eman genion, eta importantea irutu zitzaigun hori zaintzea ere. Nik uste dut hor gatazkatxo izan aldala, bikote hori kuadrilla, betidanik kuadrillakoa izan den bikote bat danien, eta nik uste dut hor bai izan leikela gatazkatxo bat, eta igual zai hau konpontzeko edo gauzak baretzeko, ez dakit. Gaiari beste estutu bat emango diogu orain, Leo Beriberik ez du kuadrilla ofizialik, baina bere lagunetako askok, bai. Ea, Leo, astindu gaitzazu pixkat. Nik ez daka kuadrillarik, baina kuadrilla duten lagun asko bai, eta egia esan, naskatuta nago. Nirekin daudenean, kuadrillaz kexatzen pasatzen dute eguna. Ni urtebetetzea da, ez diate ezer berezirik egin, ez diate kasurik egiten. Neska egunak utzi nau eta inork ez dit deitu. Baina gero jaietan, oporrak antolatzerakoan, zein izaten da haien lehenengo aukera? Sorpresa, kuadrilla, eta ni planik gabe. Beraz, kuadrillarekin ez dabete guztiz pozik, eta alere zuen lehentasuna izateko gaitasun osoa du beste lagunak bigarren plano batean utziz. Zeren antza du horrek? Bai, bikote toksiko batena. Baina noskien, errazagoa da ustea bikote toksikoa, kuadrilla ustea baino, ez da? Kuadrilla.
zer diozue, bikote harremanekin konparazio interesgarria izan liteke. Ikasi dugu gutxi gora bera bikote harremanetan jokabide toksikoak identifikatzen, baina kuadriletan gertatzen alda hori, zer iruditzen zaizue? Bai, ni guztiz ados nao, adibidez identifikaiten noiz dakun bikote toksiko bat, edo noiz dauen menpekontasun bate gure bikotiakiko edo harreman horrekiko, ja ez iten gaue hori ikasteko, naiz eta ondiokan bidea ondisa dauen iteko, baina ja badaku olako nozino batzuk edo identifikaitetu ez, ibilbideak nundik doia zen, eta baina kuadriatan ez, eta ikasten baldin mazoiaz normalian izaten da hostixan bidez, eta bidean dakotzun traba horreiatik ez. Eta ordan nik uste dut zentzu hortan bauela biharra pedagogia iteko, beste gauza askokin iten dan moan, horren inguruan ez da iten. Ez dakit bikote harremanetan hain erraixa itxe jakun igual identifikatzie bai, baina nik jarriko nauke foku bai, hortik urteterako orduen bezaila dela, zen nik uste dut bakardadiei bera ibe, bakarrik sentitze hori, ez? Eta da proba konparazio simple, baina ez dakit lan bat iztiei, ez? Igual guretzezu jo, kese, beste zozeto pau edo, claro, doketzu lotura hori, lanabe toksiko da bere horretan, esan eke, baina, lotura horretatik iez itxi edo alde itxi, beste zozer hobi hau baten bile, gizakea iberez edo, mundu honek erakutzi duzkun agaitxi, pues, kosta bitxe jakule, ez? Eta nik uste pausu hori emati edala garrantzitsu ez, identifikatze hori balbai kuadrilla baten, baina nik foku guztako baten jarti hortik alde itxeko esfortzu bat biala eta hori landu bierdala. Ze gauza bada kuadrillarekin gaizki egotea, eta beste gauza bada kuadrillari gabe egotea. Ez dakit zenbateraino da gogorra kuadrillentzako pentsatutako mundu batean kuadrillari gabe egotea, edo zenbateraino pixatzen digu beldur horrek? Bai, nire kasun kuadrilla historikoa utzi eta egungo taldea topatu bitarte uda gogor bat pasanun. Eta bai sentitzen itzan igual lagun bati galdetu plan batiteko, eta ez, beste plan badakat, beste bati idatzi, da ez, ni oporretan nao. Eta bai sentitzea bakarrik. Eta gero ere kuadrilla naizta egun eduki, batzutan bai egun pixatzen ditela oraindik sentsazio horrek nire buruan, eta nire burua izate jot, beti naiz akoplatu bat, ez? Beti naiz plus hori. Eta ez dala egia, eta bakit ez dala erreala, eta demostratzen didaten ere egungo lagunek. Eta uda hortan ere babes pila bat eukinun, lagun askok lagundu zidaten pila bat, eta asko zor diet. Baino batzutan pixatu itegu, bakarrik sentitze hori. Naizta bakarrik ez egon, bakarrik sentitzea batzutan. Eta gero, eske dauz preparauta, sozialki hainbat data eta hainbat bai jai eta testu inguru oso jakinak kuadrian dako. Eta, klaro, suerte baldin bakotzu eta gero sortzen duzun laguntaldia baldin bada herri igualekua, oso ondo, baina ez baldin mozu sortzen herriko jentiakin, ja, eske, desbinkulauta gehaketan, osea, herri bazkaitan, kuadrilla eguna dauela, eta zein biot, ez dakot kuadrillarik herrixan, hori eta apurra sentimendua zuke zauzuna, ze, batematekin akoplau bina izoin. Eta gero, ja ikasten zoiaz, baina eta jentiak zesango dau, eta, eske igual traba iten dut, eske igual kompromisuatik edabitzia onarketan ni fatia, eta zela jarten duen baita hori, beti gure burua zalantzan. Askotan, ez hainbeste bestiatik baizik eta hain barneratuta dakun ideia horreiatik, ez? Eta nik uste dut argeuki bidala, kuadrilla bat ez eukitxiek ez dauela gure izan lagunik ez dauketzula. Osa, nik ustez bi gauza oso ezberdin die, edo zeinek altxu eukin, ez da kuadrilla bat euki, kuadrillatik kanpo igual dauen bat izenleike bere lagunik onena, o simplemente ez dauko kuadrilla, baina hauko lagunek Euskal Herro zuen, mundu zuen, orduen. Eta lagun onak, ez lagun igual, superficialak edo. Eta kuadrillak Euskal Herrian hain errotuta egoteak, zenbateraino egiten du edo zenbateraino zailtzen du, ez dakit, kanpotik etorliteken norbaiten taldera sartzea, edo herriz aldatzen den norbait, edo ikastetxez aldatzen den norbaiten egoera? Nik kasu honetan ningot berba gehiago, jente migrantean inguruan, edo migraiten duen pertsonan inguruan.
Azken finean zu etorten baza txikitan, hau da, jarriko neke muga mouan lehen hezkuntzako 3. maila, bueno, nahiko samurra hainlek kuadrilla batera sarbidia, edo dana dalako azkenian be aurre iritzi gutxi dauzelako eta bestelakoak. Baina bestela esango neke oso zaila dela. Kasu hontan, ja nahikoa barrera egoten dira berez be, pertsona horren jako bai hizkuntzatik, bai egoera sozioekonomikoatik, eta bestelakoatik, eta zoritxarrez, Euskaldunak oso hotzak gara, nahiz eta usteoten estereotipo horrekin eta bagabitzela iraulketan, eta bagoia zela gube lantzen, baina oso itxixak gara eta oso hotzak eta jenteari oso zaila ikixako sarbide hori eukitia eta gerturaketia eta guk ez du jarten gure aldetik, osea, oso asimilauta daku eta oso barneratuta daku ikuspegi etnozentrista eta kolonialista hori eurak datoz eta eurak emun bidaue, emun biharrekua, ona egokiketako, gure oituretara egokiketako, eta gu gehatuko gara gure zioian, gure komodidadian, eta moldaketan badia gurera ondo, eta bestela, horrek zekarten dauena azkenian pertsona honek, bestelako kuadria batzuk sortzia, eta horrek ekarten dauena baita kuadrian homogenizazio bat, eta hori gure kalterako doia, seguretako, osea, jota berazgarria dia hartu eman horreik. Orduan, ustot bai aldarrikatu bidala, gure aldetik jartia pertsona horreiri zamurketako sarbidea kuadriatara. Bai, nik esango nauke, hori, berizketa bat itxeko ez dela berdina, ez dakite, ondarrutik arrasatea dodoien pertsona ikasle batentzat, azkenien kultura berdina osantzeko dalako, edo ibizek esan dagoena, adibidez, o amoldatzen zara, o kanpo zauz, ez? Ez dakit, oitzen za gure kultura, gure nortasun horretara, edo kanpo geldiketa za. Nun, askoz aberazgarrixe izen leiken, hartu eman bat egotie, eta joder, bere kulturatik ikastie, eta bere esto kulturalekin onartzie edo konpartitzie, eta askotan kosta bitxezak, oso itxute oso perfil berdinetako, behintzet, ez dakit, harreman superficialetan oso perfil berdinetako jentiaz tratetan. Bai, hor, zuen arira ez, askotan erresagoa dela afinidade aldetik elkartzea, eta kuadrilak askotan hitz egin dugu saio guztian zehar ez dela afinidade kontu bat askotan. Beste egoera batzuk eramateko dela kuadrila sortzea, eta holako kasuni bai ikusi izan ditut, umetan batez ere, izan dantza, izan musika, izan kirola, izan daitekela engantxe bat, ume gazte horiek kuadrilan ez integratu, nola da? Inklusio, bai. Hori da. Ez que, karo, nik horrik usteotena kontuan hartu bidala eta moldatu bidala gure testu inguru soziala, osea, gure gizartia euran egoerara, osea, karo, zuk ez bakotzu solventzia ekonomiko bat, seguren ez zure seme-alabak ezingo diafan ez dantzara, ez igeriketara, orduan, zentzu hortan ustot instituzio publikoak lan handixa dakoia egiteko hezkuntza beak baita, osea, programak sortzia, espazioak sortzia, eta ondiokan hori da erronka bat egiteko dauena. Eta adibidez, ni aurten ibili naizela praktikatan hezkuntza arloan, orientatzaile moduan, naiz eta badauzen programa jakin batzuk dia oso urrixak eta karo, ondiokan dianak oso leku puntualetan, iken dianak. Orduan, bada behar izan bat daumena euskal kontestuan ez, sortzea olako espazioak zebestela gainera, emuten dian hartu emanak kolektibo edo pertsona honekin, izaten dira puntualak, igual kuadrillako batek erabakien dauelako, nik gurote pertsona honekin tratu gehiago eukitia eta beak sentitia bentsat hemen euskarri badakola edo lagun badakola, baina hori izaten dira hartu eman puntualak eta individualak, eta kolektibo moan funtzionau biu. Orduan, bai, uste dut ondiokan badauela bide batera ikiteko. Orduan, ondorio bezala, gora kuadrilak, baina komunikazio asko dutenean, eta gora lagun talde askoko lagunak. Halako zerbait? Bai.
Nahikoa gaurkoz, eskerrik asko hiruoi. Espero dugu kuadrillan ikusten ari zaretenak ez zaretela haserretu eta balioko duela gaurkoak harremanak birpentsatu eta hobetzeko. Nire kuadrillakoi muxu bat. Bitartean zerbait esan nahi baduzue, Instagramen, Twitterren eta YouTubeen aurkituko gaituzue. 2 aste barru gehiago. Zaindu!